Euskararen nazioarteko eguna da gaur. Euskararen ilusioa lokarri da askorentzat. Portugaleteko irakurrialdi etengabetik .eus domeinuaren aktibaziora edo Londreseko edo hemen Bruselaseko mintza praktiketara. Ilusioak, ordea, ez du eskutatu behar dugun egoera. Europako parlamentutik begiratuta, eta hemen ere ezin dugularik Euskaraz egin gure jarduera parlamentarioa jakinik, bada garaia Europar Batasunak esku har dezan gai honetan ere. Oinarrizko eskubideak errespetatzeko exigitu behar die Europar Batasunak estatukidei, baita hizkuntzen arloan ere.